ia. Ondarotara ga, akabo ba. Baina natura etxen dugu berba. Ai, eskerrik asko laguntza etortearen. Akabo ba. Orduan, zer da naizune? YouTubeko kanala nahi duteuki. Zetako irretera hone YouTube kanala? Konforme. Kuenti kreatak azu. Ai, eskerrik asko laguntza etortearen. Akabo ba. Orduan, zer da naizune? YouTubeko kanala nahi duteuki. Zetako irretera hone YouTube kanala? Konforme. Kontu sortutak azu. Bai, eta izen artistiko behi pentsataka. Puntuzaleak. Puntu? Bai, puntu. Puntuzaleak.com. Berau da puntu eta koma.